Esango diguzu zer ekarri duzun gaur? Bueno, lehenengo abestia da Los Cafres talde argentinarrarena, Aire izenekoa, eta bueno, Mexikon ezagutu nun talde hau, gero hitz egingo dut. Yo quiero una canción que me lleve a amarte. Aire, tu boca es la poción que Bai, kantu polita da, eta horretuapen gozoak dakarskidana. Hau talde hau eta abesti hau Mexikon ezagutu nun. Badaukan ni Mexikokin harreman berezi bat, ero hiru aldiz joan naiz bertara oporretara. Eta bigarren aldiz joan nintzanean, historia hau gertatu zen, bigarren aldiz joan nintzen ausarta banintz bezala ero, motxilero bezala, eta ez naiz batera ausarta. Eta, hartu nun egaldia, eta berrogei egun Mexikon pasaltzeko asmotan, neu bakarrik ez da. Neu arro eta ausart. Lehenengo asteburuan iritsi nintzen, eta Pasifikoko hondartza batera joan nintzen, Iztapa izeneko herri baten, eta itsasori begirazen nintzen, eta esan, baina ze kristoen behar doni 40 egun hemen, bakarrik. Osea, derbente etxera juteko goa etorri zitzaidan berrido. Eta hor bildurro jakin nengoela, ezagutu nun, beste behin neska bat ezagutu nunan, eta berazan Guadalajara Jaliscokoa. Eta berak, oso hospitalaria dianez, esan zian, egunen baten nahi badozu, ara joan ikustera iria, saldu. Eta enun asko tardatu, 2 egun pasatu nitunan bakarrik aspertuta, eta lotxagabe joan nintzen Guadalajarara. Eta oraindik lotxa gutxiagokin, bizi izan nintzen 14 egun bere familiakin, bere etxean, jan edan eta lo debalde egin, ezta? 14 egun horietan, egunetik egunera berri nola ez neskaura gero eta gehiago gustatzen hitzaian. Eta bere familia esana konturatzen zanik neskari musio matean nahi nula, hori zelan ere objektiboa egun haietan. Pentsatu zela ikutu zian bihotza, Kalifornian geldituta nengoen ni lagun batekin, Mexikotik Kaliforniara joateko, eta han elkartzeko San Diegon, eta joan nintzen, abioi hartuta, joan nintzen Tijuanara, Tijuanatik pasatu nintzen Kaliforniara. Eta hain buruan neukan neska hau, Guadalajarako neska hau, lagunari zen nola izu, gelditu zaituzu bakarrik, ni berri do Mexikola nijoa. Eta hartu berri do abioi bat, eta berri do Guadalajarara bueltatu nintzen. Eta asteburu hartan berri do, Pasifikoko beste hondartza batera eraman ninduen berak lagun batzukin, eta han ezagutu nuna abesti hau. Imaginatu gau ez iritsi ginela hondartza hortara, ezan ikusten hondartzarik, eta lastozko txabola baten lo egin genduen, eta esnatu ginenean, imaginatu rengo gunean, Pasifikoko hondartza txuri bat, itsasoa, eta itsasoan sirena bat bailitzan neskau bainatzen. Ja orduan, benetan bihotza ukitu ziala. Bueno, gauza da, 40. eguna iritsi zan, nire 40. egun ura, eta goizoko 4 taxi hartu behar nunik etxera bueltatzeko. Eta pentsuse destino gogorra izan zen, 40 egun borrokan ibilita gero, goizeko 3:00 ordu erdi lehenago lortu nula neskark musio ematea. Baina handi gogorrago beste gauza bat izan zen. Goizeko 4 taxi ura hartzera joan nintzanean, 8.000 kilometroen behar nitu nik bueltan, eta hainbeste ukitu zian neskaura, etzan hoetik jaiki ere egin ni despeditzera. Eta imaginatu nazazu taxi ura hartzen, bakarrik goizeko 4 Guadalajaran taxi ura hartzen, eta ekipaje bikoitzakin. Bat Euskal Herritik eramanun motxila berdina, eta bestea bihotzean eramana, harriz eta arantzaz betetako motxila astun ura. Sorte ez tasistek ezian gainkargarik kobratu. Esango diguzu zer ekarri duzun gaur? Bueno, lehenengo abestia da Los Cafres talde argentinarrarena, Aire izenekoa, eta bueno, Mexikon ezagutu nun talde hau, gero hitz egingo dut. Yo quiero una canción que me lleve a amarte. Aire, tu boca es la poción que Kantu polita da, eta horretuapen gozoak dakarskidana. Hau talde hau eta abesti hau Mexikon ezagutu nun. Badaukan ni Mexikokin harreman berezi bat, ero hiru aldiz joan naiz bertara oporretara. Eta bigarren aldiz joan nintzanean, historia hau gertatu zen, bigarren aldiz joan nintzen ausarta banintz bezala ero, motxilero bezala, eta ez naiz batera ausarta. Eta hartu nun egaldia, eta berrogei egun Mexikon pasaltzeko asmotan, neu bakarrik ez da. Neu arro eta ausart. Lehenengo asteburuan iritsi nintzen, eta Pasifikoko hondartza batera joan nintzen, Iztapa izeneko herri baten, eta itsasori begirazen nintzen, eta esan, baina ze kristoen behar doni 40 egun hemen, bakarrik. Osea, derbente etxera juteko goa etorri zitzaidan berrido. Eta hor bildurro jakin nengoela, ezagutu nun, beste behin neska bat ezagutu nunan, eta berazan Guadalajara Jaliscokoa.
Eta berak, oso hospitalarioa dianez, esan zian, egunen baten nahi badozu, ara joan ikustera iria, saldu. Eta enun asko tardatu, 2 egun pasatu nitunan bakarrik aspertuta, eta lotxagabe joan nintzen Guadalajarara. Eta oraindik lotxa gutxiagokin, bizi izan nintzen 14 egun bere familiakin, bere etxean, jan edan eta lo debalde egin, ezta? 14 egun horietan, egunetik egunera berri nola ez neskaura gero eta gehiago gustatzen zitzaian. Eta bere familia esana konturatzen zan nik neskari musio matean nahi nula hori zelan ere objektiboa egun haietan. Pentsatu zela ikutu zian bihotza, Kalifornian geldituta nengoen ni lagun batekin, Mexikotik Kaliforniara joateko, eta han elkartzeko San Diegon, da joan nintzen, abioi hartuta, joan nintzen Tijuanara, Tijuanatik pasatu nintzen Kaliforniara. Eta hain buruan neukan neskau, Guadalajarako neskau, lagunari zen nola, izu gelditu zaituzu bakarrik, ni berri do Mexikora nijoa. Eta hartu berri do abioi bat, eta berri do Guadalajarara bueltatu nintzen. Eta asteburu hartan berri do, Pasifikoko beste hondartza batera eraman ninduen berak lagun batzukin, eta han ezagutu nuna abesti hau. Imaginatu gau ez iritsi ginela hondartza hortara, ezan ikusten hondartzarik, eta lastozko txabola baten lo egin genduen, eta esnatu ginenean imaginatu rengo gunean, Pasifikoko hondartza txuri bat, itsasoa, eta itsasoan sirena bat bailitzan neskau bainatzen. Ja orduan ja benetan bihotza ukitu ziala. Bueno, gauza da 40. eguna iritsi zan, nire 40. egun ura, eta goizoko 4etan taxi hartu behar nunik etxera bueltatzeko. Eta pentsuse destino gogorra izan zan, 40 egun borrokan ibilita gero, goizeko 3:00 ordu erdi lehenago lortu nula neskark musio ematea. Baina handi gogorrago beste gauza bat izan zan. Goizoko 4etan taxi ura hartzera joan nintzanean, 8.000 kilometroen behar nitunik bueltan, eta hainbeste ukitu zian neskaura, etzan hoetik jaiki ere egin ni despeditzera. Eta imaginatu nazazu taxi ura hartzen, bakarrik goizeko 4etan Guadalajaran taxi ura hartzen, eta ekipaje bikoitzakin. Bat Euskal Herritik eramanun motxila berdina, eta bestea bihotzean eramana harriz eta arantzaz betetako motxila astun ura. Sorte ez da zistek ezian gainkargarik kobratu.